pentsatzen denak oso ondo bazkalduko zen duela, etxi hontan ohitura dan bezala oso ondo bazkaltzea. Baina, etxi hontan berrik dauzkegu eta azkenengo aldia izango dugu hemen ospatuko duguna udaltop. Eta, bueno, 9 urte hauetan lagun handiak izan ditugu, eta olako jardunaldik egiteko kriston laguntza izan dugu, eta Juan Luis etorri honea, favorez. Bueno, 9 urte hauetan indezuen, gui egin diguzuen laguntzaren gatik, ze gutxillo udaltopenen aldetik, nik uste zutzako eta zure ekipu gontzako plakatxo bat. Bueno, aprobetxatuz... Gauza bakarrik, niretzak hori oso politia izan da hemen parte hartzea, zekan nik jakunekin da Euskal Elkarteen topaguniakin da harremana izan du delendik, eta, bueno, guztua ondi zegoen du nizela. Lan egin dugu. Eskerrik asko. Bueno, eta aprobetxatuz, bigen zubiria hemen daukoloa bisitan, behai, pasako jot mikrofonua eta esan ditzala jaiz pare bat. Bai, dakizuenez Eusko Jaurlaritzako kultura sailburua dugu. Bueno, bisitari bat, arratsalde on da honekin guztioi. Bueno, ni entzun prest etorri naiz gaur. Gauza batzuk entzun ditut eta gehiago entzuteko asmoz. Eta bueno, uste dut, orain izango ditugun mahai inguru biak egokiak izango direla, iritzi ezberdinak entzuteko. Entzun dudan lehenengo gauza izan da gaur goizeko ponentziei buruzko eztabaida. Uste dut puntuazioak altu xamar daudela, batiz 7,5, beste batiz 8,5, goi mailan, eta uste dut jendeak gustura entzun dituela eta gustura hartu dituzuela. Zuetako batzuen iritziak ezagutzen ditut. Garikoitz Goikotxearen Euskara irabazteko bidean irakurri nituen. Bihar uste dut iritzi gehiago ere entzun eta ezagutuko ditugula. Estia Amorortuk eta bere taldeak Euskaliztun berriai egin duten lan horretan. Uste dut inoiz baino informazio gehiago daukagula. Informazio hori gero eta sakonagoa da, ikuspuntu guztietatik daukagu, soziolinguistikaren ikuspegitik, erabileraren ikuspegitik, eta orain erronka bat daukagu danok, daukagun informazio hori ekintza bihurtzea. Eta ekintza horretan uste dut danon elkarlana beharrezkoa izango dela. Jaurlaritzak bakarrik ezin du, erakundeek bakarrik ezin dute, hezkuntzak bakarrik ezin du. Lehen izan dugun bezala herritarren beharra izango dugu, eta tartean zaudeten guztiona jakina hori gabe ez baita posible izango. Orduan, uste dut gaur hemen bildu garen talde honek zerbait adierazten badu, elkarrekin gauzak egiteko borondatea eta nahi adierazten duela, eta uste dut aurten bezala, datorren urtean ere danok ilusioz eta gogo honez hemen izatea, eta honek zuei ematen dizuen odol berritze hori eta txute hori datorren urterako ere ematea. Eskerrik asko guztioi. Bai, arratsaldeon danoi, espero dut ondo bazkalduko zenutela, ia kapazakean animoso ez lo hartzeko ordu terdi gutxi gura bera, mahai inguru polit bat egiten. Eta zuzenian, Euskaldunak aktibatzeko esperientzien jarraipena nola egin. Hori dugu izenburua, eta tita batian aurkezpen labur batzuk egingo ditut mahaikidenak, eta mahaikidenak baino ia gehiago ekimenarenak berarenak. Ezkerrian daukat Aitziber Gurtzeaga, egian Euskaraz bizi nahi dugulako ekimeneko kidea, eta eraberian Donostiako Bagera Euskal Elkarteko langilea. Ekimena bera, egian Euskaraz bizi nahi dugulako ekimena bera. 2015ko azaroan ezagutara zuten egia auzokoek egitasmoa. 2016ko urtarrilaren 8tik otsailaren 26ra eragileek edo taldeek eta otsailaren 26tik martxoaren 4 norbanakoek astebeteko ekimena egin zuten. Egia Euskaraz batzordea izan zen ekimenaren bultzatzaile.
Eta haien ustez, ekimenaren nolakotasunaren errudun, esango dugu komatxo artean, Lutxo Egia izan zen. Bilbortar artistak bere performantzean hilabete osoa ikaro zuen euskaraz soilik hitz egiten, uste euskaraz eta ingelesez emate ziola aukera bere buruari egiteko, euskaraz eta ingelesez, ez gaztelaniaz. Eta, bueno, gero berria egunkarian ikusiko zenituzten egunero hausnarketa haiek. Egiatarrek Euskararen nazioarteko eguna ospatzen dute urtero, baita 2 urtez behin, korrika ez denean, egia euskaraz eguna ere. Haratago joan nahi zuen ordea egia euskaraz batzordeak. Hala, 7 astez txandaka, eragileak, auzoko talde eta elkarteak, jo eta zu euskaraz aritu ziren. Euskaraz ez dutela ulertzen esaten dutenekin ere, moldatu behar izan zuten, dendaria izan zitekeen, zenidea edo dantza taldeko euskaraz egiten ez zuena, baina dena ulertzeko gaizena. Hala ere, halakoetan gaztelaniaz egiteko joera dago. Astebete hartan halako inertziak apurtzeko aukerak izan zituzten. Euskaldunak izan ziren jomuga eta haientzat tailerra prestatu zuten. Ikastaroan euskaraz egin ahal izateko oztopoak sortzen direnean zein jarrera hartu eta nola jokatu ikasi zuten. Eta azken lerroa esateko, laborategiko lehen esperimentua izan zela esango dugu, egia auzoan Donostian egin zuten ura, pixkat urrutik geratu zaiguna denbora. Bale, egian euskaraz. Carmelo Iesta, Arrigorriagati dator, eta hauen ekimena izan zen baietz 375. Bera da baietz 375 ekimeneko eta lagun taldeko kidea, eta Abarrak Euskara Elkarteko kidea ere bai. Ekimena, herria esango dugu. Herriak 12.000 biztanle ditu, 4.000 euskaldun, 3.500 ia euskaldun, eta Euskararen erabilera 10% ez da heltzen. Herriko Abarrak Euskara Elkarteak tailerra antolatu zuen, horren ondoren etorri zen baietz 375 ekimena, tailerra Akuilu izan zen. Tailerrean herriko euskalgintzako jendea eta euskaraz bizi nahi eta nola jokatu asmatu ezinik zebiltzan norbanakoak elkartu ziren. 2 profil hoietako jendeak osatu zuen ekimen hau. 2016ko azaroaren 10ean hasi eta abenduaren 3ean bukatu zuten ekimena ofizialki, naiz eta gero jendea jarraitu zuen identifikazio txapak erabiltzen. Hauek ere txapak erabili zituzten, nik bai eta nirekin bai izenekoak. Eta hemen eskuinean Aitzol Perez de San Roman Errenteriatik dator, aste batzuk Euskararen eroaleak ekimeneko kidea da bera, eta Lau Haizetara Euskara Elkarteko kidea. Ekimena bera, astebete heldu zioten, erronkari errenteriarrek, aprilaren 1etik 8 eta antolatzaileak izan ziren Lau Haizetara, Euskaldunon Elkartea, eta Aekaren Xenpelar Euskaltegia. Egiatarrek urratutako bidea ezagutzen zuten, bazekiten Hernanin, Lasarte Horian, Agurainen, Arrigorriagan, eta beste hainbat lekutan antzeko saioak egiten ari zirela, eta probatzea pentsatu zuten. Ikuspegi kolektiboa eman zioten, eta argi zioten ez zela izango jai bat, ez da jarduerez betetako astea ere. Aste batzuk Euskararen eroaleak egitasmo horretan Euskal hiztunei ikusgarretasuna eman nahi zioten, eta errenteriak duen erdaldun fama alboratzen hasi nahi zuten. Euskaldune jokabide aktiboa hartzea zen helburua, bestela esan da lehen, 2. eta 3. hitza euskaraz egitea. Euskara erabiltzeko eta ezagutzeko gogoa indartu nahi zuten, azken finean errenteriarrek bestelako jarrera bat hartzea. Lasarte Horiako erronkan erabili zituzten rol berak prestatu zituzten, aubiziak eta belarri prestak. Ez dut esplikatuko zer den bakoitza, badakizu. Eta 2016ko datuen arabera, Euskara erabilera errenteriakoa 14,7%. Bale, nik uste nahiko luze egin dudala aurkezpena, eta hasiko gara galderekin, hiruentzako galdera berak, eta saiatuko gara zarretik berrira egiten. Egiatik hasiko gara, Arrigorriaga eta ondoren errenteria, gero noski. Beraien artean edo zer gauza dutela, nahaztuko dugu ordena. Lehenengo galdera, Aitziber, eta hain justu, zeuri, entzundako esaldia da ondokoa. Euskararen alde txokolatadak egiteari ez diogu utziko, baina zerbait behar genuela sentitzen genuen.
Antzeko esaldiak entzun dizkizuegu halako esperientziak egin dituzuen gehienoi. Zer behar zenutela sentitzen zenuten? Bueno, atxalde ondan hoi. Bueno, egia esan, bai, txokolatak egitea, txokolatadak eta olako kulturre ekitaldiak eta egitea oso ondo dago, girotzen duelako eta bar, baina guk, bai, beste zerbait behar gendula sentitzen genuen. Ni pixkat, kokatuko nuke testu inguru batean, guk duela 2 urte hasi ginen ideia pixka bat martxan jartzen, baina ordurako ja bageneraman 2 ikasturte edo hizkuntz proiektu bat martxan jarrita, auzoko Aitorri ikastolarekin batera. Bertan, abia puntua zen kontseiluak zuen txosten bat, ikasle euskaldun eleanitzak sortzeko. Oinarrian esaten duena txosten horrek da eskolak bakarrik ezin duela euskaldun du, eta hau da gure seme-alabak edo aurrak eta euskaldun nahi baditugu, ezinbestean, auzoan, herrian edo hirian kokatu behar degula, ere hizkuntz proiektua eta eragin behar degula. Orduan, hortarako, eskolako komunitatetik kanpo, gure auzo mailan hasi ginen lanean honekin. Bueno, nik honekin esan etena da, hizkuntz proiektu hori eta auzo mailan egitearena egia euskaraz batzordeari egokitu zitzaiola, eta diseinu horretan guk dagoeneko auzoko eragileekin egin genuen diagnostikoa eta plangintza. Prozesu horretan eskola bat zegoen, baina esan dudan bezala egia euskaraz batzordea eta Donostiako euskaraz zerbitzuko teknikari bat ere bertan zegoen. Orduan, dagoeneko jaguk eragileekin aurre lanketa bat eginda geneukan eta nolabait testatuta ze giro edo aurkitzen genuen hortan. Duela 2 urte ja hasi ginenean urrengo ikasturteari begira, argi geneukan txokolate jateak oso ondo zeudela, baina beste pauso bat eman behar gendula. Eta eragileekin egin behar gendula ikusita giroa edo nolabait egokia izan zitekelako, ez? Lutxo egiari izan orduan, horregatik aipatzen dugu bera erruduna dala kontu honetan, eta berak egindakoa gu pixka bat auzoko eragileengana ekarrita okurritu zitzaigun astebetez bizitzeko esperientzia, guk inoiz ez dugu konpromiso aipatu, guk esperientzia bat bizitzera gonbidatu ditugu auzoko egiadarrak, ez? Horreaino. Bai, Carmelo? Bai, bueno, gurea oso zelebrea izan zen, oso espontaneoa izan zen. Antolatu genuen tailer bat, Jima San Ginez, etorri zen tailerre motera, eta bildu ginen 20 persona. Eta nik uste dut tailerrean konturatu ginela zer nolako inkoherentziak ditugun, gure hurbileko harremanetan, lagunekin, zenidekin eta abar. Harrigorregan erabilera oso bajoa da, eta nahiz eta euskaldun asko egon, oso gitxi erabiltzen da euskera, ezta? Eta hortik pentsatu genuen gauza ezin zala tailer batean geratu, eta hasi ginen pentsatzen zer egin, hori lantzeko hasieran gure artean, tailerra joan ginen 20 persona horien artean, eta genekien egian egindakoa, eta orduan zegoen lasarterena, pilpilian, eta gitxi gora bera, paperak kopiatu eta moldatu genituen, ezta? Hau bizi deitu genion nik bai, gurean ez zegolako inolako kulturarik identifikatzeko hau bizi jarrera horrekin, eta belarri prest gehitu genuen nirekin bai. Eta hasi ginen lagunen artean modu espontaneoan, txapa batzuk zabaltzen, eta ikusi genuen kriston atzekimendua izan zuela herrian, jenteak txapak hartu zituen eta jarrera oso aldekoa edo somatu genuen herrian, eta hortik sortu zen dana, ez? Osea, gure gogoan nolabait zan, kasik taldetxoaren gogoan norberaren inkoherentziak eta gainditzekoa, ez da? Bueno, gure kasuan, arratsaldeon, gure kasuan abantaila bat genuen ez, eta zen pixkat esperientzi guztia hauen berri ja bagenula, eta hortaz ja pista batzuk bagenitun, ez? Gu ikasturte hasieran eseri ginen, eta betiko pentsatzut gehienak bezala, euskara erabilera sustatzeko zer egingo dugu. Eta orduan zer egingo dugu galdera horren aurrian, genuen egiako esperientzia, lasartekoa, guretzat handigiak zienak, beldurra handia ematen zigutenak hasiera batian, bino asko gustatzen zitzaiguna. Eta orduan, pixkat, helburua berez, euskaran erabilera sustatzia zen, bino horren azpilan, genuen helburu konkretuago bat gehiago, aurkezpenian aipatu dena,
zela euskaldunak bisibilizatzea, ez? Eta jarrera aktibo hori hartzea, kalian ikustaraztea, eta batez ere ideia bat lantzea zela posible da. Eta uste duguna baino gehiago gainea. Eta bentaja horrekin, ez? Bagenitun aurreko esperientziak eta inkluso aurreko esperientzia horien ondorioak, orduan aurre ikusten genuen zer gertazitzeken, eta hoxe behan nahi genuen gure herrian, pixkat moldatuta, bino praktikoki bai egia eta lasartekoa gauza asko kopiatuta, eskertzekoa dela lan guztioi zabaltzia interneten eta, horrek pila bat erresten digu atzetik gatozen guztioi, eta izan zen, gure pistinara salto, eta ikus dezagun ila ze efektu duen honek herrian. Eta, hoxe. Bigarren galdera, ekimen bakoitza bere modura antolatu dezue, egia euskaraz batzordeak heldu zion gaiari, Arrigorriagan 375 baietz laguntaldeak, horrela aurkezten dezute, laguntalde moduan, eta Errenterian lau haizetara euskara elkartiak eta eka elkartu zineten. Ez dakit gaur esan duen, ez dioten zu, baina Asier Lafuente agurengo ekimenekoak zioen haien herrian euskalgintza pizteko eta batzeko balio izan duela ekimen honek, ezta? Galdetu nahi nizueke zuenean horretarako balio izan duen, ez dakit, zerbait itzalita zegoen, zerbait piztu duen, batzeko zertarako balio izan duen ekimen honek. Gurean, pentsatzen bestetan ere baina argi dago euskalgintza piztutzeko balio izan zuela, ez? Guk normalean euskara batzordean, 4-5 lagun ibiltzen geha, batzuk etorri beste batzuk jun, eta egia da, honen proposamena egin genunean, deialdi ireki batean, jende asko etorri zitzaigun, eragileetako ordezkari ez gain, norbanako desente azaldu ziren, eta egun horretan bertan proposatu genunean batzorde bat osatzea, barritu ingina, baina jende asko hurbildu zitzaigun parte hartzera, ez? Eta gero horretaz gain, ekimenean bertan, ez genukan inungo helbururi jarritako puru aldetikan, ez genekin zer izango zen, gurea egia esan izan da laborategia, honintzak esan duen bezala, pilotoa edo ez dakit, orduan dana zen improvisatua eta martxanen arabera egiten genduna. Eta ikusi genduna zen, aste batetik bestera efektu biderkatzailea izan zuela, eta gero eta jende gehiago aktibatzen zala kontu honekin, ez? Guretzako oso importantea izan da, eta garrantzitsua jendeak esaten zuena esperientzia, bere astea bukatzen zuenean, eta... Bai, gurean ere, euskalgintza Arrigorriagan nahiko atomizatuta dago, eta kasu batzotan adorea galduta, ezta? Euskara elkartean esate baterako, urteak daramatzagu esaten stand-by egoera batean gauzela, ez? 4 gauz antolatzen ditugu eta horrekin, ezta? Eta guretzat oso pizgarria izan zen, eta pentsatzen dugu izan dela urrats sume bat, baina elkarlana errazteko ere bai. Nik uste dut oso garrantzitsua izan zela herritarren ekimena izatea, horrela ikusi izan herrian, eta gero egia esan oso ondo hartu zen, eta udalean ere zinegotzi guztiek udalbatzan dauzenak egin zuten argazki bat txapak jarrita, eta herriko elkartetan eta oso ondo hartu zen, ezta? Ordan mota guztietako jentea hurbildu zen, eta nik uste dut urrats bat izan zala, bide asko dago egiteko, baina urrats garrantzitsua izan zala. Gurian egia esan ez hainbeste. Antolaketa aldetikan hasieratik abitu ginen hitzakin elkarlan batez sare sozialetako eta zabalpen guztioi hemendik egan ikusi dut. Esatera egintzen hasieratik antolaketa aldetikan hitzakin kontatu genula eta elkarlana hori hasieratik abitu ginela, bino gero gure ekimena txertatu genuen nahita korrika pasatzen zen aste berdinean bi helburungatik. Batetik, evidentia dena, giruak lagundu posible zigulakoan, bino bestetik antolaketa beira baita ere korrika batzordetik euskalgintza batea edo antolatzen lagunduko zigulakoan.
tamalez bai gure elkartian topagune izaera eman diogula orain dela urte batzutatik, eta korrika batzordian jende berdina aurkitu ginen, betiko hogeiak. Eta hogei esan dut ondo gelditzagatik, ze gutxi jo, berez. Bino, bueno, gero egia da, eta baita esan berra do, antolatzen ez, bino ekimena bea funtzionatzen hasi den momentutik orduan bai ikusi dugula Euskalgintza aktibatu dela eta hurbildu dela. Eta gaina, bueno, pertsonalki izan da oso bai, positibua, ze normalin gu izan berrin jendin atzetik jun, eta eman izena hemen apuntatu hau, hartu konpromisu hau, egintzazu hau, lehenengo aldiz, aspaldian gertatzen etzen bezala, jendia guregan hurbildu da. Haitze interesantia, parte hartu nahi du, zer egin behar dugu, eta guretzako personalki horri ibili ganantzako sekulako subidoia izan da. Horri helduko jo, baina beste matiztxo bat. Antolaketa kontuak itzein ditugu, zeinek antolatuzun ekimena herri bakoitzian. Galdetu nahi nizueke, motz bada ere, udalarekiko adibidez harreman izan duzuen hemen ikusten dira zuenak hiru eredu dira, baina beste batzuk ere izan dira, eta bakoitza dauka bakoitza ditu bere ezaugarria, nahiko nuke erakunde publikoekiko harremana, edo ez harremana nolakoa izan dan. Bueno, gure kasuan, aipatu dute hizkuntz proiektu batekin ari ginala eta udalak bertan parte hartzen zuen, bai diruz lagunduta, eta gero batzordean bertan teknikari bat gendulako orduan, eskatortik abiatuta sortu zen ekimena auzo mailan, eta, bueno, gero egia da, guk ez gendula jo udalera, udalak igual jozun gugana, nahizulako pixkat honen berri izan eta, bueno, lagundu zuen izan zuen moduan, ez dakit guk festa amaieran edo karpa bat jarri genuen, finantziatu zuen, eta, bueno, olako gauzekin eta jarripena egiten hortxe izan ginen. Bai, harrigorrean laguntaldean hasi ginen ekimenarekin, baina gero ja publiko egin genuenean eta herrian zabaltzen hasi izanean, orduan egon ginen udalarekin eta alderdi politikoekin, eta eskatu genien hori ondo ikusten bazuten, eurek egiteko argazki bat, txapekin, eta hori, eta, bueno, atzekimendu hori izan genuen, ez genuen diru laguntzarik eskatu, eta horretan ez zuten parte hartu, antolaketan ez zuten parte hartu, baina bai izan genuela atzekimendu hori, ez da. Bai, gurean motz, antolaketan personalki ez, baina bai eskatu genuela laguntzeko batez ekonomikoki, eta bai, arazoik gabe, harreman hori edo. Eta gero, lehen aipatuten bezala, Euskara Departamentutik bertatik interesa azaldu zuten eta politikure interesa azaldu zuten zabaltzeko haien gunetan, gu jun gabe. Berez egon du da, baina ez dugu bilatu. Justu, Aitzol, zu komentatu dezu eta horri helduko jau. Euskaldunak izan dira jomuga, hori goizianen ikustet nahiko argi gelditu dela. Nola aurkitu dituzu Euskaldun horiek, zerbaiten gozez, egarriz ematen du baietz. Horrelako, ez dakit, arrakasta edo izan da hola, pixkat kontatu, ez dakit, goze hori nolako izan den edo zertzen? Bueno, guk somatzen genuen eragileekin hitz egindakoa eta gure ingurunean ikusten genuen jendeak euskaraz bizitzeko gogo hori bazuela, eta baina hori bakoitza bere aldetik, ez dakit zeitzalitan ere aipatu da zerbait, horren inguruan, baina bakoitza bere aldetik egiten zuen altzuen apur hori, ez da. Orduan, hori ikusita buruatu zitzaigun zerbait antolatua izatea, kolektiboki pentsatua eta babes horrekin jendean nolabait artikulatu eta aktibatzea, eta bai gozea, euskaraz bizitzeko goze hori antzematen genuen. Bai, gauza bera, ez da, eta, bueno, topiko bat dirudi, baina armairutik irtetzeko hori, eta goizean esan da, baina nik uste dut txapen asuntoa dala batez ere aitzaki bat, hori erakusteko jentearen aurrean edo, eta oso garrantzitsua dala komplexitatea izatea inguruan, ez da, ez izatea bakarra, orduan bai hori nabaritu zen, eta gero Arrigorriagan behintzat elkar ezagutzeko gogoa. Ze oso jente gitxi identifikatzen da euskararekin eta gero lehen esan dituzun kopuruak, ez da, 4.000 euskaldun eta 3.000 eta piku ia euskaldun edo hartzaile, ez da. Eta pertsona horiek ez ditugu identifikatuta ere. Orduan nik uste dut behar hori nabaritzen zala, ez hori komentatu zen. Antzekoa, eta gu jendean sumatu dugu goguakin zerbait iteko, ez? Urtetan
genuen sensazioa zen euskalgintza eta jendia lo bezala zehola edo bide gurutze batian galduta, eta ez dakigu zergatik, baina ekimen honekin asmatu da eta demostratu diguna jendia da goguak ditula kalea atera, eta hainbestetan esan dugun egotetik egitera hoi jendia gogua dakala egiteko, eta egitasmo edo ekintza txukun bat aurkezten bazu jendiak oso gustoa hartzen dula, eta sekulako sorpresa eraman dugu jendia nola hurbildu den gure gana, lehen hau esango dut behin baino gehioten. Bai. Minoi, gogo hoi nabaritu dugu, egotetik egiterako gogo hoi, eta zerbait zehatza eta konpromisua eskatzen dura, baino norbeak egin dezaken zerbait, hainbeste utopiko edo azken muturroko helburuta zitzein berrin, nik egin dezaket hau eta egingo dut, eta benga, apuntatzen az. Are gehiago, esango nuke, uste baino askoz jende gehiago izan da. Hau, zure ingurunea gutxi gora bera ezagutzen dezulako, baina sorpresa handiak hartu dira. Nola esan duzu? Uste baino jende gehiago, hauela euskeraz, bai, guk gutxi gora bera ezagutzen dezulako zure ingurunea, eta zenek bizi nahi duen euskeraz eta bar, baina uste zenun jende asko ere hurbildu dela parte hartzera. Bale, oin beste terreno bat. Nik euskaraz egingo dut, zuk egin alduzun edo nahi duzun bezala. Bueno, ez dakit hori nik atea deten, baina nik olako zerbait ulertzen dut, ez? Ekimen hauetatik. Bueno, ondorio hori atera dut. Hortik bi hausnarketatxo egingo ditugu, eta lehenengoa da, hori ez da paradigma teoriko berria, elkarrizketa bi hizkuntzatan izatearena, goizan hortaz hitz egin da, baina hori, esan deguna ez, ez dela praktika ohikoa. Zuek nolako sentsazioak jaso dituzue jendearen gandik, ze oso gogoarekin zeuden olako gauzak egiteko, baina azkenean gero praktikan horrelako egoere egin behar izan di aurre eta saltxa hortan ibili dira, ez? Zuek kontatu bi hizkuntzetan egitearen kontu hori nola joan dan? Bueno, nik gogoan dut lehenengo txandaren amaieran batek esan zuela martziano sentitu zala, ez? Pixka bat praktika berri horretan, bera lehenengoetakoa izan da, zehazierako txandan 5 laguntzian, eta baina gero aitortzen zuen, eta besteek ere esan dute, ez? Praktika edo trebetu ala, esanet, praktikaren poderioz azkenean trebatu egiten zea, eta ohitu egiten zea, ez? Horre goizan ere ibili ohitura kontuekin, eta ez? Tardun, ohitura horiek hartzen joan behar dugu, eta nik uste natural euskeraz egin dezakegula, besteak natural erderaz erantzun da, eta hori jendeak poliki junda barneratzen, ez? Hori batetik, gero bestetik ere, aipatu nahiko nuke, ze hori lekukotza askotan aipatu den beste kontu bat izan da, hau da, euskera ikasten ari direnak edo askotan ez dakizula zer ulermen maila bazutenik ere, horiek oso modu positiboan jaso zuten euskeraz egitearen kontu hori, ez? Eta mesedez eta favorez hori eskatuz euskeraz egitea eta beraiek erderaz egitzea, ez? Guk ez genuelako gehiegi landu belarri presten kontzeptua diot, ez? Orduan, esperientzia bezala jendea nola sentitu da, hasieran pixka bat arraro hori onartu behar dugu, ez da gauza natural bat, egun batetik bestera, bi hizkuntzak horrela nahastea. Baina praktika baten ondorioz trebatu daiteken zerbait da, eta frogatu da jendeak hori posible duela egitea. Bai, nik uste dut Peiok esan dauela goizean, ez da, bakoitzak bizi dauela modu batean. Guk taldean, esate baterako guetariko batzuei ez hitzaigun oso gogorra egin, ez? Nik, familian beholango harremanak ditut, eta orduan, ez dakit ohitura hori ez dakit hartuta, baina, ez dakit 6-7 bider egonezkero pertsona batekin hizkuntza berri batean, ez dakit naturaltasunez edo saltu egiten dut, ez da? Baina beste batzuk nahiko gogor bizi izan zuten hori, egiten zitzaien nahiko, eta, klaro, ez dakitia gure epeak eta nahikoak diren ohitura berriak finkatzeko. Hau da, esfortzua zen, kasu batzutan, horri eustea, ez da? Nik uste dut denetarik egon dela hor. Zuenian, denetarik? Bai, gurian ebai denetarik batzuntzat erresago, bestintza zailago.
ematen du, ze igual guk ez dago besteko lagin nola esateko hau hola da, bino badiru, familia arteko edo ja harremanak oso finkatuta daudenak beste urte luzez, eta hoi gehiago kostatzen dute, tabernako edo ez dakizenekin harreman hoi aldatzia, baina ez, nahiko evidentia dirudi. Bino, geho bai botako nukela, adibidez nire etxian hausepea gertatu zait, nire gurasukin nola egiten dut, gaztelera euskera, aste horretan nola hasi ginen, eta ari konturatu nazena, eta atentzio asko ditu nahuna da, niri askoz gehiago kostatzen ziala gurasuri bino. Eta gurasu sekulako esfortzu egiten zuten euskera ziteko, ekartzen dituen euskerara. Eta ni nintzen desorosogo haiek bino, eta horrek zer pentsatu asko eman dit. Eta orduan urrengo galdera da. Erdaldunak euskarara ekarri nahi ditugu, orduan planteamendu honek ez aldu moteltzen helburu hori. Oain gertatzen bada ohitu egiten gehala bi hizkuntzetan egiten, zer gertatukoa? Ez dut uste, nik uste erakarri egiten ditugula, eta, bueno, niri, ez dakit, nik izan ditudan esperientzia pertsonaletan eta erdaldunekin diote, eta igual oso eulerme maila txikia zutenekin eta, bueno, basi dira ere hitz batzuk ere esaten, eta nik uste azkenean ere beraiei piztu behar diezula euskera ikasteko behar gogo, ez dakit nola definitu, oso ondo, baina nik uste oso positiboa dela beraientzat ere, ulermena areagotuko dutelako, eta batzuengan, ez guztiengan hori argi dago, baina piztu dezakezu ere ikasteko gogo hori, edo gurera ekartzeko grin hori. Nik uste dut oso lagungarria dela. Esaten duzunean, elkarrizketa bat euskeraz, ala erderaz izango dan, orduan da 0 edo 1, ezta? Eta pertsona askori oso zaila egiten zaila saltu hori ematea, ez? Eta nik uste dut urratz bat dela, elkarrizketa elebiduna urratz bat dela, eta gainera, sama hau biziak hartzen dauela. Nik hori ikusi dut. Euskaltegiko ikasleekin eta hori, nahiko eroso sentitzen ziren, eta gainera esaten zuten behitu ibilinaz ikasten, baina inoiz ez dut astirik izan, edo aukerarik izan praktikatzeko eta bar, eta ikusten zen, eurentzat aurrera pausua zala euskerara hurbiltzeko, ez? Oin, hau biziak bai sentitzen duela presioa, zen ikuste bat pertsona batek erantzuten dizunean gazteleraz, gu ez gauz horretarako ituta, ez da? Baina agian zentzu handiagoa deko hau biziak izatea presio hori, eta ez gaitasuna horren beste ez daukan pertsonak, ez? Ordan zentzu horretan, nik ikusten dut lagungarria, bidean. Bai, nire ados nago, nire ustez ez du kalte egiten, honek, en todo caso laguntzen du, pixka daitzi berrek esan dako, ez? Erabilera handitzen guazen enean, beharra soziala edo handitzen dua, motivazioa handitzen dira, eta horrek eragingo du eraberian erabilera handitzea, azkenin nik gurpil bat ikusten dut, orduan, bueno, bada esparru bat, nun erabileran handitu dezakegun kale mailan presentzian, eta horrek beak lagunduko dun gerorare erabilera hori naturalago eta gero eta ez hain elebiduna izaten. Hoi da, behintzat, plana. Nahi dezunean elkarri xaxatu, lasai, bestela nik galderak egiten jarraituko eta. Hau ja galdera pixkat orokorragoa badakit errepasatu dezutela eta horren, bueno, pixka lasaixia hori kontatzea nahiko nuke. Zuentzako, bakoitzan ekimenian, zeintzuk izan dira lorpenak, ez? Horra aipatu dituzu hitzak, batzutan miraria baten zula, kriston sorpresa hartu ditugu. Bueno, pixkatola denbora izan dezute pentsatzeko nola jundian gauzak, bati bat egiakoan eta rigorriakoan kasuan, errenteikoak ez dezute inbeste denbora izan, baina, bueno, zuentzako zein dira lorpenak? Bueno, nik asko aipatuko nituzke, baina niretzako oso importanta izan da Euskaldunak aktibatzeaz gain kontzientziazio maila hori, ez? Hau da, konturatzea zein, pentsatzen dutenak, beti euskeraz bizi diren horiek konturatzea zein errez pasatzen gean gaztelerara Euskaldunak, hortaz kontziente izatea eta pausu, hori kontziente izan da hurrengo pausu ematea, ahalik eta gehien euskerara heltzea, hori lorpen handia izan da, ezta?
Gero bestetik ere, konturatzea, ezakit aurre iritziz josita gauden, beti pentsatzen dugu oso tentsioa sortuko dugula gazteleraz zuzentzen magea, edo ez ezagun baten gana, edo askotan ezagunekin ere, nahiz eta jakin ulertzen duela, eta konturatzea bestearen jarrera oso positiboa dela, eta oso urrun gaudela pentsatzen dugun horretatik, ez? Eta, bueno, elkarrezketa elebidun horiek ere aipatu ditugu, posible direla ikustea. Zakit, igual dana kontatuko eta ez izuet ez zerretzeko kontatzen. Bai. Bueno, gurean atzekimendua, danok esan dugu, ez da, jendearen atzekimendua eta gero, uste gu garrantzitsu esan dela hizkuntza praktika kuestionatzea, maigainean jartzea. Askotan implizitoa da, ez da horri buruz hitz egiten, eta nik uste dut, lehen entzun ditugun ahobizi eta belarri prest eredu horiek oso erakargarriak eta eraginkorrak direla. Hizkuntza praktika horiek kuestionatzeko, hau da, pertsona batek nahi badu eta eskubidea badu zergaitik ez du euskeraz egingo besteak ulertzen badio. Eta mezu hori nik uste dut zabaldu zala, neurri batean herrian, eta hori oso positiboa izan zen. Lortu ez ditugun gauzak, eta batez ere oso garrantzitsua, gazteak hurbiltzea. Hau da, ikusi genuen jente gehiena, jente heldua izan zen, eta herrian naiz eta gazte batzuk euskararen munduan eta mugitzen diren ez ziren hurbildu. Eta bigarrena, gehiago izan zela, azkenien ekimen simboliko bat, benetako hizkuntza jokabideen aldaketa bat baino. Hasi ginenean talde txikian, guk enfokatu genuen hizkuntza jokabidearen aldaketa, ez? Baina gero horren beste zabaldu zanean herrian, nik uste dut galde genuela horren kontrola ez genuelako lasarten edo izan duten metodologia bera eta datu baseak eta hori, ez? Hori ikasteko urrungo baterako, ez? Ja ez gutxikin gelditu nazi esan. Berdina, nik uste lorpen handiena kontzientzia nintako ariketa dela, ez? Batez euskaldun sentitzen geanen egin dugun autorreflexio horretan, ez? Gure mugak ikusi ditugu eta herriko mugak baitare, bino impacto gehiago eduki dute gure muga propioek. Gure aurre iritziak edo joerak, eta horren inguruko azterketa, aste horretako ariketa honek eragin du azterketa batitia gure jarreran ingurun. Eta importantia da identifikatzea zer den gustatu etzaiguna gero aldatu ahal izateko, ez? Netzako da lorpenik handiena. Eta gero bai aipatuko nukela ilusioa ikusi dugula, azkeneko, osea, lehen bota dut, Euskalgintza erdi lozeo, azkeneko urteetan eta ezagize, eta nik guk ilusio bat ikusi dugu ekimen honetan, jendean parte hartzaren aldetik, aspaldi ez genuna bizitzen, egun konkretutan korrika kilometrok eta olakotan ikusten dituzuna, baina egunerokuan ez. Eta horre ere, ezakit, oso polita utzi digu. Ezakigu zergatik, ezakigu hurrengun asmatuko dugun edo ez, bino aprobetxatu berra dola, bai. Bai, nik hori gehitu nahi nuen ilusioarena, lehen ez eta ipatu zer usteagatik besteei ere, baina gure kasuan ilusioa, gure kasuan Arrigorriagan ez bezala, adin guztietako jendeak parte hartu du, eta niretzako oso harrigarria izan zen, horren beste, gazteak eta gerturatzea, horren beste, ez esango golde bat etorri zanik, baina oso, anitza izan zen, adin kontuan, eta ilusio ikustea gazte hoiengan, niretzako oso importante izan zen. Bai, eta gero galdetu nahi nizuen, lortu dezutena lortzeko, agian gauza batzuk errepikatuko dira, baina arrakasta hortarako esango dugu zein diran gakoak, zuenian zein izan dian. Nik bat botako dizuet, botatzagatik gero nahi bezu heldu horri, eta nahi bezu ez heldu, baina gehienetan zuen ekimenen gauzak irakurritakoan, atentzioa ematen zuen jendearen jarrerak, nola izan zuen bere frutua, bizipozez, irribarrez, positiboki, esan dezute gero horrek ilusio piztu duela, baina era berean kalera atera eta hitz egiterakoan eta harremanetan sartzeakoan jendearekin jarrera hori ere propio landu dela eta horrela egin dela, ez? Ez dakitik bat botatzagatik.
Bai, bueno, jarrerarena, ni ustez, positibo izateko eta jendea eroso sentitzea, hortarako aurrelanketa hori, ez? Hau da, jende hori prestatzea eta baldintza horiek eskaintzea eroso sentitzeko oso importante izan da, gero jarrera positibo horrekin, irribarre batekin juteko, eta hori, gero hori, lehen aipatu dut ere kolektiboki antolatzea olako gauza batek, babesa ematen dio parte hartzaileari, ez? Klabe gehiago, ez dakit, utziko izkizu ez zuen, ez dela dena kontatzen dute, ez dakit, utziko izkizuet, gero ez dela botako ditut nik gehiago. Bueno, gurean Zabantzabarrik tailerra, Gemarekin egin genuen tailerra, hori izan zen guretzako ilusioaren iturria, eta nik uste dut hortik atara zen planteamentua izan zala jolasa. Batarako gara ekimen bat egitera, baina pisua gainetik enduta, edo ez dakizelan esan, ez? Eta gero oso lagungarriak izan dira, bai bertan entzuten dan diskursoa lehen esan dudana, ez da? Hizkuntz arau implizituena, eta baita Lasarten garatu zituzten ahobizi eta belarri prest ereduak. Horrek izan dira izugarri lagungarriak gauzak planteatzeko, ez da? Eta hirugarrenik esango nuke, herrian ikustea herritarren ekimen baten moduan. Hori izan dela lagungarria, ez zegoen elkarte zehatz bat atzean, eta horrek lagundu dago. Bueno, nik seguru ez dakit esaten zein izan dingakoa. Segurazki gakotako bat izan da zuek lehenoztikin izana, eta ondo atera izana, eta inbidi puntu hoi eman izana. Nik uste gako importantia izan dela baitare. Eta gero, ekimenak, hau da uste duguna, oraindik gure bai datu jasotzen nahi gea, eta falta zaigu parte hartu duten guzti horien hausnarketak hobeto jasotzea. Nik uste ekimena epe batian konkretuki aurkeztea, babes gainagu korrika pasatzen zen aldi horretan, eta norbeatik atetzen zena, norbea jartzen zuen bere konpromiso maila, nik uste horrek denak lagundu dula ekimena honek arrakasta eukitzean. Baina gero esan dakoa, ez dakigu zergatik hainbesteko arrakasta eukidun ekimen honek, baina hori da aztertu berreko kontu bat, ezin dut esan, ez gau sartzen esatea, baina hori. Nik uste ere jendeari ez diozu eskatzen bere bizimodua aldatzea, ez? Eskatzen diozuna da, astebeteko txanda batean parte hartzea di joanean, ez diozu eskatzen bilera batea etortzea, edo bere ordutegi aldatzea, edo ez dakit, ez diozu ezer berezirik eskatzen. Eskatzen diozuna da buruan ariketa hori egitea. Eta dagoeneko pertsona horrek izena mandunerako motivazio puntu bat badu, baina ez diozu eskatzen bileretara etorri edo beste lanketa berezi bat egitea. Berak ariketa bere buruan egin behar du bere ingurunearekin. Eta hori nire ustez oso importantea izan da. Neri, aztu zait, leheno, Euskal Gintzan gabiltzanok asko, eta zure esaldia, txokolateak itea ez du gutziko, baina txokolateak itea ez du gutziko, baina zerbait gehiago nahi genuen. Nik uste hori herritarrak ere bazutela, sensazioi. Eta horrengatikan ekimen honek ere arrakasta eduki dula. Lehen esan dako, egotetik egiteko gogua zeon. Eta ekimen honek eskeintza hoi zara, izan like gakotako bat. Carmelo, igual zuk ez da hori komentatu ni nahiko nuke, ia hori ez, Aitziberrek komentatu duen hori ez, hasiera bat eta bukaera bat eukitzea ekimenak, konpromiso maila handia, baina oso denboran oso zehatza, ez dakizuek hori nola bizi izan dezuten arre horriagan. Bai, esan duan ez, nahiko improvisatu izan zen, eta hasi ginenean txapak banatzen, eta jendeari izan genion, nahi baduzue jarri nahi duzuenean, eta gero euskararen eguneko asteburu horretan, ostirala zapatu eta igandean, batarako gara kalera txapekin eta hori ez. Eta nahiko hori improvisatu izan zen, batzuek hartu zuten txapa eta egunero jartzen zuten, ezta? Eta batzuk jarraitzen dute, oin denda batzuetan, eta oin dut txapa dute, eta barrez da. Baina bai nik uste dut garrantzitsua dela denbora mugatzea. Eta hori hasieratik esaten genuen, eta bestela galtzen du zentzua eta jentea nekatu egiten da, eta purka desagertuz doa. Orduen, epe batzuk jartzea, eta hori ez genuen egin sistematikoki, baina uste dugu hori garrantzitsua dela.
bai, badaukagu denbora, eta orduan hasiko naiz galdera batzuk improvisatzen. Bai, punto bagenukan jarrita Euskaldunak jomugan, baina erdal komunitatearekin ere lan handia egitearena, ez? Goizean hortaz hitz egin dugu, baina orain konturatzen bagera egian Arrigorriagan eta Errenterian hain justu, ez da justu gehiena landu duten terrenoa, erdal komunitatearena. Halare, arrakasta izan dute, beraie pozi daude. Denbora daukagunez nahiko nuke egin ez duzuten hortaz hitz egitea, edo zergatik ez duzuten egin, edo importante, ez dakit, horren inguruko hausnarketa txiki bat. Bale, bueno, gure kasuan, hori izan zen korrika amaitu berria, euskalduntzearen gaiarekin, eta bai, ikusten genuen fokoa jarri behar gendula hor, eta horrekin tematu ginen. Ez besteak baztertzeko helburuarekin, inondik inora, baina aktibatze hori ikusten genduen oso garbi euskaldunekin landu behar gendula. Eta gure baliabideak ere, banak modu voluntarioan ari ginen lanean, orduan, hortxe gelditu zen, ez? Egia da gero, ekimenak aurrera egin ahala, 8 aste, 61 egun izan zian konturatu ginen, auzoko erdal komunitateak, gogo zegoelo, oihartzun mediatiko handia izan zuen, enteratu zian zertzan, eta horbiltzeko gogo horrekin gelditu ziala, eta gu, azkeneko jaian gogoan dut, ikastolako guraso ez euskaldun talde batek parte hartu nahi zula jaian, eta gu deskolokatuta ginen ez genekilako nola egin tokia, ez? Gunaiko lan gendun gure egun osoko jai hori antolatzen, eta guain nun sartuko ditugu hauek, eta zer egiten, eta nola, eta berai, okurritu zitzaien, bakoitza herri desberdin batekoa azalako, bere herriko errezeta bat egin, bere hizkuntzan eta euskeraz, eta antxe, eraman zituzten, eta baina hori, gero ondoren baloraziorako balio izan zuen, ez? Eta ondorenera beste herriek hori garatu ahal izateko. Niretzat ere, importante izan zen, guk, ez genuen ezan helburua baztertzea inondik inora. Hasieratik establezimendu guztiei jakinarazi zitzaien gutun baten bitartez zer egitera gindoa zen, eta jendea joango zitzaiela modu hortara, orduan ezarritzeko, eta bar, eta hori azaldu egin zitzaien, baina ez genuen egin banan jun, eta esplikatu establezimenduetan nahi naiz. Eragileekin igual lan gehiago egin zen, baina fokoa bai euskaldunengan jarrita. Eta hori, ondorioa bai izan zen, beste lanketa bat egin behar genula, euskeraz ez dakiten hoiekin, edo ulertu bai, eta hitz egin ezin duten hoiekin. Bai, Arrigorrian nahi eta nahi barik erdeldunekin harremana baduzu. Guk ez genuen planteatu genuenean taldean, orduan bai, lagun euskaldunak, eta hori, baina zabaldu zanean herrian, joan ginen dendetara, tabernetara, eta antopatzen genuen euskalduna, erdelduna edo dana dalakoa, ezta? Eta nik uste dut oso lagungarria izan dela goizean esan dana, ezta? Gure proposamenean ez genion inori eskatzen ulertzen ez dauen persona baten aurrean euskeraz egiterik, ez? Proposamena zen besteak ulertzen badu, orduan erabili. Eta nik uste dut erdeldunek, euskera ez dakitenek, orduan ez zirela larri implikatuak sentitu, ez? Orduan, euskararen aldeko jarrera erakutsi, eta bai, txapak hemen jarri eta ez dago arazorik, ez? Baina ez daukalako bez inolako ondoriorik euren bizitzan, ez? Gero bai eukin dugu taldean egon garenean eta eztabaidatan, hori zabaltzen danean taldean, eta hor zauzenean ja beste 3-4 pertsonekin, eta hor sortzen diren, eta egia esan, goizien entzun dut peiok azpimarratu dagoela, bikoteka egiteko zeira hori, taldea azten danean orduan gauza komplikatu egiten dira. Baina egin dugun mailan, ez dugu holango zailtasunik izan, esan. Gurian ez dugu bereziki landu, bino ez genulako nahi, baizik eta esan dago, hasieran ez genekigun guk ze indar klase eukiko genuen, eta herriaren nola erantzungo zigun, eta guk puntun jarri genitun euskaldunak aktibatzea. Eta horretan jarri genuen indarra. Eta belarri presta, pixka horregan bezala, errenteian erdaldunakin jo bai topo ingozu, orduan haien konplizidade hori bilatzeko instrumentua hau bizilak beak ziren, ez? Hau bizilan lanetako bat zen bere komunikatzailea belarri prest bilakatzea baitare.
Eta orduan, bueno, ez da nahita izan den zerbait, hausnartutako zerbait, eta hasiera batian xume hola planteatu genuen, eta horregatik baitare hau bizi gehiago parte hartu dute belarri prestak baino. Baita, esan den bezala, hurrengo urteko ikasgai bat badugu, eta badugu terreno bat lantzeko. Minoi, ez da nahita baztertutako, edo ez nahita erabakita ez lantzea. Hoi da, izan da, bueno, guazen, abentura bat izan da baitare, historia. Magia. Bai, nik uste poliki bukatzen, azkenengo galdera nik uste ezinbestekoa, ze esan dugu, hauek epia zeukaten, hasiera eta bukaera, eta hirurek bukatu dute, eta oain galdetu beharko dugu, datorren urtean zein berduen, ze bigarren kapitulua espero dugu, edo ez dakit egongo da, no ez, edo hausnarketa maila diferenteak igual egin dituzue, batzuk denbora gehiago izan dezue, beste batzuk ez, esatia daukazuten guztia esan hemen. Zer ardura. Bueno, gu batetik, ura bukatu genunean, edo amaieran, bain genuen nolako valorazio, bueno, parte hartze valorazioa, jendeari galdetu genion, nola sentitu zen, edo pixka lekukotzak eta jasota, ikusten genuen guztiei galdetzen zitzaien, bueno, aurrera begira zer, eta gehienek prest zeuden, bai norbanako, bai eragileak, pauso bat, aurrera egiteko, ez pauso bat gehiago edo hildo horretatik jarraitzeko. Beraz, bueno, ja predisposizio hori badaukagu, eta gero bestetik ere, ateratako ondorioetatik ere, tira egin behar dela, ez? Eta Garmelokoan aipatu du, binakako elkarrezketa horiek tira, baina nigo gogoan dut, lekukotzetan gazteek aipatzen duten askotan, hurbildu diran gazteak oso bakarrik sentitu dira, beraien kuadrilla euskaldunetan, beraiek bakarrik egin dutelako tira, ez? Eta gogo hori, hau da, beraien kuadrilla natural horietan eragiteko gogo hori hor dago, eta horri ere heldu egin behar diogu, nola bait, ikusi behar da nola. Eta hoxe aipatuko nuke, orain ari gea eragileekin ere galdeketa bat pasa dugu, guztiei ikusteko bakoitza ze puntutan dagoen eta hurrengo pausuak zeintzuk izan daitezken, eta hori jasotzen ari gea orain hilabete hontan zehar eta hurrengoan. Orduan, oraindikan egosten hurrengo. Bai, guk emaitzak ikusita erabaki dugu tailerra edo antzeko tailer bat egitea berriro, eta berriro hortik ekimen bat sustatzea, estilo honetakoa, eta ziurazki ikasi ditugun gauza batzuekin batera. Eta gero beste bi gauza ditugu buruan, ez? Bata da gazteekin lotuta, ikusi dugu kirola lehentasuna dela Rigorriagan. Gazte guztiek ikasten dute D ereduan, eta 10 entrenatzaileetatik 9 erderaz entrenatzen dute. Eta horrek dire gazteak, D ereduan ikasitakoak, badute gaitasuna, eta barrez. Orduan, sustatu nahi dugu behetik orako proposamen bat, horretan gogoa dutenak, entrenatzaileak gazteak eta sartzeko gogoa dutenak eta batu, eta ekimen bat sustatu hortik, ez? Eta bi ekimen horiek batuta, ez dakit, aitzaki moduan erabili, euskalgintza berpizteko, indartzeko eta elkarlanean jartzeko, ez? Bueno, neko momentu ahuletan ibili gara. Gu bide beretik jarraitzea, ez? Lanketa hauaingoa aipatu behin baino gehiotan esperimento bat o abentura bat izan dela, eta deskubritu dugu badakala poso handia eta herriako goz hartu dula, orduan aurrea begira bideo hobeto jorratzea eta eragileekin, baita guk aurten adin muga jarri genuen eta gazte asko hurbildu dira parte hartu nahi dutela esanez, eta hortaz hurrengo urtean hori irekitzeko asmua. Eta pixkat, azkenin da, zabaldu nahi dugu, ekimen hau beha, gero eta gehiago herrian, oraindik eta ebezea handiagoa eukitzeko, ez inpaktu eta efektu handiagoa. Eta gero gelditzen den galdera da, ekimenetik ekimeneko tarte horietan zer egin edo nola egin irauteko hartzen dien aurrea, ez? Hartzen dien konpromiso horiek, aurrea pausu horiek atzera ezin bilakatzeko, ez? Bakigu beti izangoela piskatatzea, bino ez bueltatzea hasierako punto horta, ez? Eta bueno, horren ingurunea hausnartzen nahi geha, eta nahi geha alako konpromiso taulak eta olako gauzaetan, bueno, baina pajeatzen gehiago, ezer konkretua euki bino. Bino, aurrea birako lana da, bide bat ikusi dugu zein den bidea,
honek bada, erramako bidea topatu dugu eta ibiltzeko intentzioakin. Lehen oi hartzua batek itzein du, eta han ere zerbait egitekoa dira, eta ni dakitela aldemeneko herria da, eta ez dakit ja geografikoki edo eskualde mailan zuze pentsatzen izaten, edo ez duzu ezer komentatu, baina ez dakit, zerbait da ono ez da hon, edo... Arri jagotia do. Bai, ni oi hartzu arranaz, hori eta lan nahitu bino oi hartzu arranaz, eta bai, entatu geha oi hartzunen badaola asmua, pasaian ebadao asmua, orduan arri jagotata dago, ila elkarrekin edo behintzat koinziditzen ditugun ekimenak indar gehiago ukitzeko, bino momentuz harria da. Oraindik landu berra. Oso ondo, guk gure galderak eta erantzunak nolabait bukatu ditugu, eta hoain zuen txanda, hasi pentsatzen ja galderak. Hitz egiten ere ez dezutenez, aitzoli emango jotitza. Ja, beti bukaeran animatzen az. Ez, aprobetxatu nahi nun, eskertzeko batetik herriak ez ditut esan nahi, seguru bat emataztuko dutela, baina lehendik ekimen hau duten jende guztia, gu iritsi ginenean ez geha zerotik abitzen. Lan pila bada hoina oso txukuna, aguraingoan gomendioen gida da bikaina, gomendatzen zaiuztet begirada bat botatzeko. Lan pila bada hoia egina eta eskerrak ematiaz aparte zuei eta argiari baitare bereziki zuen jarraipenan bitartez erresa da lokalizatzea informazio guztia, argiara sartu eta badakigu handik bideratzen, hori oso importantia iruditzena, eskerrak emateko aprobetxatu nahi nun, eta baitare aprobetxatu hemen egon gozazte herri eragile edo udal teknikariak olako ekimen bat ez dena inoa indikan, animatu zelan asko eta asko jaina do eta errex egindatxeken kontu bada eta etekin handiak ematen dituna. Galdera bat izangoa ba, o zalantzan bat, o... Bai, hor galdera. Ez dakitzotan bertsoa bota edo esaten diat, ez. Eda galdera da hori, hor, ez dakit, agian da denontzako di galdera, ez bakarrik ez zuentzako. Hainbeste esperientziari dira ja sortzen, bai, ez, egian lasarten eta beste herri askotan, baki baita ere murgian, talako horretan. Zuek, ez dakit, posible ikusten duzue, ekiz urte barru, zehozer egitea, zuen auzoan bezala, zuen herrian bezala, Euskal Herri osoan, edo. Claro, askotan egiten dirik zenbait hori kanpaina, ez? Txantxangorria dibedez. Txantxangorria egan egiten du, tal. Guri, bueno, piskatu egin du eskola, barrategian, seguranan, gure umekin egin dugu, txantxangorriena, edo hemen dira igo, beti alako aurrekin. Oain dago, asunto, txapa, nizu, tal. Karo, ari da gaia jaunditzen. Umeak ari da honditzen, Euskaldunak ari da gehitzen, pasatu dira 40 urte, azken 20 urtetan, kriston indarra eman zailo, nolabait hezkuntzatik, orduan etorkizuna bator Euskalduna, onditen baldin badugu. Ez da. Orduan ez dakit, zuek personalki, denok ez da, Bai, pensatu zue edo, noiz baitori edo da, bakarrik, ni historia bada. Maikoei erantzuten utziko dugu, eta gero zuk izan duzun bezala, beste norbaitek ikusita bihar egitaragoan zer dagoen, beste norbaitek ere erantzun nahi baldin badu, mikrofona emango diogu. Bai, bueno, aitzolek esan dagoena bat egiten dut guztiz, eta gainera gure esperientzia gurea ezin zen posible izango aurreko esperientziako barik. Osea, guk hartu genuen batez ere lasarte horiakoa, kriston dokumentazioa zegoelako jarrita hor, ez? Eta hortik edan genuen, eta hortik kopiatu eta moldatu genuen, ezta? Segu beste maila batean geunden, ezta? Baina Euskal Herri mailan egiteak baditu sinergia eta posibilitate handiak. Hori
Nik uste dut oso obvioa dela, ez da, oso zera. Bai, baina bueno, lehen mapare ikusi dugu, intentsitateak eta dentsitateak eta hori, nik uste hori ere importantea dela kontuan hartzea, ez? Toki guztietan ezin da maila berean egin. Orduan, bueno, hori kontutan hartu beharkoa eta bai, piztinara bota argi dago. Bueno, nik ponente emergentearen aingoet. Hemen dago, hau da, neko gorrik ateadun mapa, ordu nik uste iparraldean aidiala hemen paper iskutuk erabiltzen, han nola egin egiteko, eta igual, hau horrelako nola izan dut, mind map edo buru maparik ez dut aspaldi ikusi, eneko? Hau da, Sagardo, sobera daten dugularik ekoizten ditugun nota batzuk, ezakit. Ez, goizan aipatu dituzte hainbat tresna, hainbat, eta orain esan duzue, zuek ideki duzuela bide bat urratzaileak izan zirezela, eta orokortzen aldiren gauza batzuk direla, eta bakotxaren tresnak kopiatu haintzin eta gurera aplikatu haintzin, sortzen alditugu ere gurean, Baionan gero miagitzen eskualdean bederen, 10 egitarretatik bederatzi erdaldun utxak baitira, beraz, aukera desberdinak zabaltzen aldi dugu eta hori guzia. Bueno, garbira pasako dut eta beste egun batez aurkezteko dut. Bueno, Euskal Herriarenak ez badu arrakasta gehiago izan, erantzunetan, beste galderaren bat. Arratsaldeon. Bueno, galdera baino entzuten da, bai. Pixka bat, ez dakit zirikatzeagatik, ze hain dana da, guztiok hain ados gaudenez eta hain politik usten dugunez egoera eta lorpenak izango direla hurrengo etorkizuneko helburuak markatzeko, ja ari gara helburuak markatzen izan ditugun lorpenen bitartez eta bueno, hori ere batzutan arriskutsua da, baina nik uste dut pasazaretela egin den galdera baten gainetik. Hau da, hori egin da, guztiok aipatu duzue denbora mugatu behar zela, izan behar zuela hasiera bat eta amaiera bat, bestela oso zaila izango zela arrakasta izatea, eta galdetu zaizue, eta horrengoan zer, hau da, eta gutxi gora bera esaten ari zaretena da, errepikatzearena. Nik horrela planteatuta, sentsazioa, eman dezaken sentsazioa, nik ulertzen dut positiboak izan behar garela, eta ni banaiz, baina itxura ematen du, bihurtu da daitekela, azkenean beste modu batean bada ere, eta elkarte zehatz batek ez du egin du herriak, baina kanpainitiz bat ere izan daitekela. Agurainen urtean 75 ordu izango ditugu horrelako komunikazioa izateko, ez dakinon izango dira 40 egun, eta badakinon izango dira ez dakizen bat egun. Eta Euskal Herriko egoeraren aipatu duzue, baina badaude gauza batzuk, kontseiluak bertan berak duela 10 urte, konpromisoa eta mintzatratuen kanpaina egin zuen Euskal Herri osokoa. Guk oraindik Gasteizen euskaltegi batean baditugu 4 karpeta 900 kontratu jasotzen dituztenak. Hau da, konpromiso pertsonalak zirenak, norberari telefono hartuko dut euskaraz, okinari eskatuko diot euskaraz, eta gero mintzatratuak aldebikoak eta taldekoak. Hoi guztia jaso ziren eta epe batzuk markatu ziren jarraipena egiteko. Konpromisoak zirenean norberak bere buruari egin behar zion jarraipena. Eta besteak zirenean jartzen ziren horrako itzordutxoak, kafetxo bat hartzeko eta betetzen ari gara sinatutako kontratua. Hori duela piku urte izan zen eta iritsi zen momento batean non nekeak edo fritu, hau da, hori eguneroko bihurtzea, simboliko geratu ziren kontratuak, geure buruarikeko konpromisoak hor geratu ziren, eta hor bide hil batera iritsi zen, eta parkatu ziren, eta esan bezala, hortze dauzkat karpetak eta kuriositatea daukat, hartzeko igual eta bere ezagutzen ditudan oraindik, eta bere 10 urte pasata gero, sinatutako konpromiso horiek eta kontratu horiek betetzen jarraitu diren. Sistema hori nola implementatu herrian, tabernak eta bar, hori ez zen jorratu.
baina hizkuntza ohituren aldaketarako bide horiek eman ziren, eta ez toki batean, esan nahi dut, Kontseilu planteatu zuen Euskal Herri osoan, behintzatego alden. Eta orduan, nik memoria oraindik badut apur bat, eta gogoratzen ditut gauza horiek, ni neuk eman ditut parlamentuan duela 10 urte hizkuntza aldaketarako tailerrak, hemen aipatu diren gauza asko garai hartan ere esaten ziren, zu zeuk planteatu dituzun gauza batzuk txepetzek ere esaten zuena, Gasteizen ez dagoenez arnasgune izateko moduan, Euskaldunen konpatazioa eta arnasgune artifiziala sortuko ditugu. Ni alde horretatik apur bat kritikoa naiz, ez dudalako uste horren gauza iraultzaileak eta berritzaileak asmatu ditugun. Igual eman diegun beste forma bat, baina nire eta horra noa. Hau egia eta 365 eguneroko realitati bihurtzeko nola ze pausuak eman daitezkeen eta nola ikusten duzuen herritik. Bihar igual izango dugu proposamen oso miragarria, baina herri xume baten ikuspuntutik eta haren uste dut ez duzuela erantzun, pentsatzen dut. Bueno, orain utziko diegu erantzuten. Bai. Goizean uste dut entzun dudala, lehenengo urratza dela astintzea. Eta astindu ezkero, beti lortzen dela zerbait. Eta ziurazki gure abeintzat arrigorreakoa izan da lehen astintze hori. Baina nik bai maila personalean eta taldeko mailan, harreman bat aldatzen duzunean hori hor geratzen da. Niri gertatu zait hori. Herriko pertsona batzuek ez nekien euskeraz ulertzen zutenik, ez nekien euskeraz zekitenik, eta aurrera pausu txikiak, bere neurrian eta hori, baina aurrera pausuak dira, ez? Nik ikusten dodan berrikuntza da bi hizkuntzatako elkarrizketarena, eta ez dakizela esan konfrontazioa eta tensioa kentzea ulertzen ez duen pertsona horrekin. Eta nik uste dut horrek bidea sano erresten dauela, baita hau biziarentzat. Segu hasi ginenean debatean eta ikusi genuen Lasarteko eredua, esan genuen hemen nor dago prest besteak ulertzen espadu ere euskeraz jarraitzeko. Eta taldean jente oso kontzientziatua eta ez dakit zer, baina ez. Eta nik uste dut hor badagoela berrikuntza bat, eta ez dakit, guretzat behintzat oso erabilgarria izan dana, ez? Igual, nik ez dakit teorizatuta zegoen aspaldidanik, baina praktikan Euskal Herrian hori ez da ikusten, Katalunian bai, izetuten duzu TV3 eta ikusten da katalanez eta gazteleraz, hizkuntza hurbilagoak direlako eta hori dana, baina praktika hori hor dago, baina Euskal Herrian oso arraroa da, pertsona bat euskeraz eta beste bat erderaz, elkarrizketa batean entzutea. Eta hori nik uste dut dela aurrera pauso bat, ez? Ados, erabate Karmelorekin, eta gero behar bada kanpaina itxura hartu dute, baina niretzat ez dira kanpaina soilak. Lan hildo bat sortu da, eta naiz eta esan dugun bezala epe jakin batean egiten dan, gure impresioa bintzat ala izan da. Bukaera, jendea pixka bat errelajatu egiten da, baina ez dago inondik inora ekimena martxan jarri baino lehen zegoen puntu horretan. Eta hori oso importantea da, eta gaur Pello Jauregik ere eman ditun datuak oso baliagarriak izan dira. Horretan, egia da guk ez gendune ikerketarik egin, sentsazioekin bizi ginen, eta poztu naiz gaur Pello Jauregik emandako emaitzekin ez. Baina niretzat, bada lan hildo bat, eta Itzolek ere esan duen bezala, guk baditugu gure gabeziak edo kubritu ez ditugunak, eta hoiek orain hoiei heltzea ere tokatzen zaigu. Baina lan hildo horrekin segitzea, ez dira, bueltatuko txokolate jateak orain prestatzera berriz ere, osea. Bueno, bai, girotzeko bai. Baina ez dira lagure lan hildoa esan nahi dut, horiek egingo ditugu ere, baina beti ere egindako lan hori presente eta horrekin segituko dugula. Ez dakite erantzun dizudan. Zalantzatzen nola betikotu hori? Ja, baina hor utzi, parte hartu duen jendeari utzi diozu zerbait hor buruan. Kontua da, gehitu behar diozula, segitu behar diozula eta jende gehiago gehitu behar diozula zaku horretan, ez? Horregatik jartzen duen duela 10 urteko adibidea, hor egon ziren, eta 6 hilabetez, edo urte eta pikuz mantendu zen. Baina 2 urtera zizen apaltzen eta 3. urtera hile zen. Hau da, hau lanildoan nola lortuko zuen 3 urtera ez iristea bide itxi batera, hori igual ez dago erantzun.
Ez, nik uste, bueno, gu behintzat oso argi daukagu, gure kasuan eragileekin segitu behar dugu lanean, danak ez daude maila berean, eta jumarko gea progresiboki pausuak eta ematen beraiekin. Baldintzak emateko ere, besteok, hau bizi horiek edo albidetzeko egin nahi dugun hori, ez da? Eta, bueno, beraiek ere aurrera pausuak eman dezaten. Itzol? Ez que nik lehen aipatu dut, ez? Ekimenetik ekimenea erronkatako bat zela ikustea nola egin ez atzea ez egiteko, ez? Eta azkenin kezkabea da, eta denak dakagu kezka berdina, eta nola egin, aste horretan hartutako konpromisuak ez daitezen paper gutxian gelditu, ez? Bino nire goizian peiok aurkeztu dituen maitzekin flipau egin dut. Enun uste hainbeste mantenduko zenik, aste horretan jendeak hartu eman duen salto hori, egia da 3 hilabetea aipatu dula, bueno, ikusiko dugu urtebetea edo lo que sea, bino horretaz aparte nik uste kontzientziazioan iten dugun lana honetan eta ez bakarrik euskaldunekin, erdaldunekin baita ere oso importantia dela, eta horrek arrasto polita utziko digula. Eta, bueno, seguraski beti bezala nahi bino motelago, bino aurreatzen nahi geanan sensazioa ekimen honek nahi behintzat utzi dit. Eta jarraitu nahiko nuke mugak ikusi arte. Inula dula 10 urteko ez dakaten fresko, pues, bidea jorratu nahi dut, gogua ikusi nahi ditut muga horiek nundian. Gero, 365 egunena lortzen badeu, deno langabeziagoaz, Aberestan hori gakoetako bat. Ez nik erantzin da kontu bat. 10 urteko konta aipatu du, baina batzuk adinare badugu, eta abendala 20koak, eta abendala 30koak, eta abendala 40 urteko aleginak ere zautzen ditugu. Eta serie ikusita, garbi da hona da, alegin bakoitza hasi dela aurrekoa baino aurrerago. Uste hor daula gakoa. Pentsatu behar dugu, hemen betiko ez tala ezer konponduko. Hautatu dugu hizkuntza txikiko kideak izatea, hizkuntza txikiko militanteak izatea. Hizkuntza handi bat eta txiki bat igurtzean daudenean, inertzia beti izango da hizkuntza handiaren alde, eta arriskoa beti izango da hizkuntza txikiarentzat. Hori sartu dezagun kaskoan, hiltzatuta. Eta pentsatu dezagun, nola maratoi luze badan, erritmoak izan behar duela, jasangarria. Aldiro lortu behar duela, eta momentuan sortzen diren baldintza horietatik, aprobetxatu, alik eta aurreren, gero galdu alik eta gutxien, eta hurrengo txampa preparatu, eta, gomarena egiten, jaskula, nola, zan duen jaskula, jaskularen egiten, eutxi, eta berriz ere tiratuta. Nik uste, hobe deula hori ze, sarri jarri izan gara helburu finalistetan pentsatzen, eta hizkuntza kontutan, eta hizkuntza txikien kontutan, ez da helburu finalistaik. Euki dezakegu utopia bat behar dugu abiatzeko, baina gero, emaitzak aldiru izango die, aldugunak, gure gaitasunen araberakoak izango dira. Orduan, nik uste behar ditugula kuluak, zentzurtan gogoraraziko digutenak, kontuz, konformismoan erortzeko konformismorik ez du behar, baina aldi berean, pixkat agoniatik eta zertu daitezen, ari gara. Nik uste urrats hauek duela urte batzuk beste maila baten ematen genitula, eta aurreratzen ari garela. Eta hasierako Lutxo Egia aipatu duzuenez, eta Lutxo Egiaren lekukoa egiak hartu zuenez, miren doara oso bizkaitarra da, Lutxan auzoak noiz hartzen dion Lutxo Egiaren lekukoari baitare. Laurak eta 28 minutu, 2 minutu dauzkagu, beste galdera baldin badago. Bai, badago horrezten. Arratsaldeon. Neri interesatuko litzaidake pixka bat jakitea nola lortu duzuen gizartearen implikazioa eta motivazioa. Zen funtsean piztu zait pixka bat burua Arrigorriagako euskal gintzaren ezaugarriak aipatu dituzulaik. Zen pixka bat endaiakoak berdintsuak dira, hots bakotsak egiten ditu bere gauzatxoak bere txokoan, baina naiz eta hamaika ekintza martxan jarri ditugun herriko etxetik, ez dugu lortu
oso nekez lortzen dugu dinamika bat haien artean, eta bon, ez gira iristen, ez? Eta ikuste, nik goizontan eta arratsalde hontan entzun dudana kontutan harturik, ikusten dut arere iniziatiba horiek nunbait gizartetik abiatzen direla. Gizartetik edo euskal gintzatik, zaila da instituzioetzatik bultzatzea, batez ere baliabide eskasarengatik, ez? Orduan, pixkat nahi nuen zuen iritzia, hor nola lortu duzuen motivazio hori gizartean, edo... Bueno, motivazioa hasierako taldean, gure kasuan behintzat, nik uste dut etorri zala neurri handi batean tailerra dala eta. Antolatu genuen tailerra, eta bertara joan ginenok, atara ginen handik oso, bueno, gogoagaz. Eta horregaitik hasi ginen mugitzen, ez? Eta gero, herrian zergaitik izan zuen atzikimendua, edo jenteak zergaitik hartzen zituen txapaketa, egia zen ez dakigu. Ze guk hasieran pentsatu genuen gure arteko gauza bat izatea, da orduan batek izan zuen, bakarrik ezagutzen dugun jenteari eskainiko diogu, zergaitik ez dugu jartzen leku publikoetan, eta azaltzen dugu zer dan, azaltzen diogu tabernariari, eta bar, eta hortik ikusi genuen atzekimendua zuela. Eta gero, hitz egin genuenean, diskurtso honekin, hau da, aho bizi eta belarri prest diskurtso horrekin alderdiekin eta bar, ez genuen topatu inolako eragozpenik edo konfrontazio dialektikorik, ez? Orduan, guretzat izan zen zentzu horretan sorpresa, atzekimendua eta zelan egon zen, eta bueno, muineko taldean horbai guretzat tailerrak izan zuen eragin handia. Bai. Bueno, gu nahiko atzekabetuta geunden eta tailerra antolatu genuen horregaitik, Esan genuen oso persona motivatuak gara, ez dakiz zer, baina herrian gaude eta kuadrian erderaz ari gara, eta zenidekin erderaz ari gara, eta nahiko burumakur, eta horregaitik pentsatu genuen tailer bat antolatzea. Eta tailer horretatik hartu genuen energia hori, ez da? Nik bakarri izango zailut gu 6 launekin atea dugu laurrea. Gure kasuan, igual desberdina da, deialde egin dunean jendea motibatuta etorri zitzaigulako, eta bueno, talde majo bat geneukalako, ez? Baina niretzako klabea, eta igual lehenengo txanda martxan jarri genunean, jendeak sentitzen zuen kilikili hori, korrika pasatzen denean bezala, eta lehenengo txanda amaitzean jaso ziren lehenengo lekukotza hoiek esaten zutena, transmititzen zutena, oso handia izan zen. Eta ez bakarrik momentuan, hanginen hona aurrean, baizik eta gero hori bideoz grabatu, zintzilikatu eta zabaldu genuen, orduan horrek ere motibatu zuen, ze guk hasieran ez genekin guk ez duen izenik hartu, momentuan txanda bakoitzen etortzen zen jendea, eta horiek parte hartzen zuten. Eta, ez dakit, transmisio horretan, jendeak transmititzen zuen ilusio eta gogo horrek ekarri zuen ere efektu biderkatzailea parte hartzean, ez? Baina egia da, bukatu dute. Ordua. Bai. Baina egia da talde motorra behar dezula, eta horre minimo batzuk, bueno, Aitzolen kasuan 6, 5 o 6 zirela esan du, bueno, lana handia da ere antolatzea, eta gure kasuan igual euskera batzordeak, baina hemen ere Iñaki dago aurrian eta udala ere egonda antolaketa horretan, eta lana izugarria da egin behar dana. Zorionak Aitzol, ze 4-5 lagunen artean. Zerbaitegatik esan dut guria xumiago zela. Bueno, goikoak abisatu digute. Bueno, oantxalo bat eta eskerrak, Aitziberri, Karmeloi eta Aitzoli.